Él es el patrón.
pixkantza. Sentimendu begiraden alde, eskutanka, ari parez pare, trikitixa, gure dantzen jabe, oiek gabe, inundik inoare. Zazpilkadeko mailako denborak, lehenengo postuan Itsasoko Ama, 5:20, bigarrengo postuan Peiku A, 5:25, hirugarren Arkote, 5:17, laugarren Portugalete, 5:49, bosgarren Peiku B, 5:54, seigarren Lutxon izan da, 5:58, zazpigarren Deustu, 5:57, 5:59, zazpigarren Ondarrute,
6-0-1-76, bederatzigarren ondarru A, 6-0-4, 98, amargarren Ipuntza, 6-23-12, 11garren ondarru C,